Kaixo Euskal Herria, azaroak 7 eta hemen txoriene, azteko prest, Patrizia Vitali eta Zigoriturritarekin. Hemen txegabiz, egunero bezala, bi errezta goxo-goxoken. Bilagunek bi errezeta, bat luzea, bestea motzagoa. Eta gaurkoan horrelako porru eta pertsiko krep batzuekin natorkizue, aspaldi krepak egin gabe, eta badakizue krepak osoak, ero gaziak inaldirela, eta bueno, gaur, gazea, zatik ez. Eta horretarako, odolostearenak egingo ditut, betegarri ezberdin bat, hemen pentsatzen nuen, betikoa klasiko izatea, askotan izan duguna, sagarrarekin, o fruta, o gozo batekin, baina txampiñoiekin ere ondo geratzen da odolostea, eta hori ingo dugu. Orduan, nola ingo dugun errezeta hau? Lehenbizi, irabaia gaioaren ontzian, irina, gurina, arrautzak eta esnean hasi, eta birrindu ingo ditu. Oskaiura 20 minutu. Gero saltza egiteko, tipulatza txikitu eta gurinarekin erreosten jarriko dugu. Ardo gozoa eta ardo beltza eta piper beltz larrosaleak bota eta murrizten utzi. Saldarekin busti eta utziko dugu hor, beste erdira murriztu arte. Eta betegarri egiteko, baratxuri eta porrua txiki-txiki moztu, ondo erregozi, txampiñoiak xerrata moztu, hauek horra gehitu, eta behin txampiñoiak indaudenean, odolostearen barruko betegarria bota, nasi, eta gero krepeak egiten jungora. Krepeak egin betetzen jungoa betegarri honekin, da gero saltza honekin lagunduta zerbitzatuko ditugu. Oso honak. Ondo irutzen zaizue? Bai, nik uste taldia badabiela hor gozez, da eskertuko da biela. Baina hori hori klasiko handi bada, Patri, gure txian gozetuta hauek. Zubakizu, hori lehengo krepa ez dala erakusten edo botateko dala. Nik pentsatu dut, ez dala. Zakarrontzira behintzat, ez dugu botako, ze hor geratzen bada izkina baten bai, hemen txauzkogun arratoitxuek jango dago. Bai. Krep gozoak egitekotan, nik azukre pixkat botatzen dira, baina oso gutxi, azkenean krepak badira zerbait, eko neutroa ero direnak, Bai, hori. Gatz pixka bat. Esnegaiakin eta txokolatiakin, txokolate krema batekin zerbitzatu eskero, gozuak, eta kasunetan, gazixak. Eta gutxinaka, gabi sartzen, zarua da, heldu da. Bai. Zarua badoa jama, azita eta hemen txegabiltz, ja. Euskaguen oixian minolan guraldi honeko egunak, baina bai udazkena heldu da, eta horrekin batera errezetak perretxikuekin. Bai. Egia da horten, ez da egiten ja zerbait hasian jende batzen, baina, izan dugun iraia eta urriarekin lehorrak, perretxikoak, nik jentea berendan amorratuta, eta harrituta geratu nago, zenbat jende nagusi, helduak ikusi judan, bizikleta elektrikoarekin perretxikotan. Benetan? Karo, horrekin edozein tokitara ia iritsi alzara, mendiko bizikleta batekin, eta hauek kontrolata baina, bizta hona ukibizu ze bizikleta nola... Bizikletan tokira euren gunera, iskutatu bizikleta eta eroan, ibilaldia ordu erdikoa. Beste gunea, karo, oin ez hemendik gune batetik bestera lehen agian ziren, 40 minutu, oin, 50 minutu bizikleta. Eta eta holan da biltza pila bat. Ez da idea txara, lehenko gunean hartu nahen lehenko aldiz hau bizikleta elektrikoa. Bartzelona joan nintzen da, nauen ibilbide bat upategi baten. Eta ostras, kaina hartzen dozu horrekin, azkenian. Osa, hartzen dago abiaduria, bezaz. Bai, esaten da moduan, segun aldapa handia bada, hor zaldiarena kabailitu egiten, altzatu egiten da, errobe da. Eta bueno, perretxikotan joeteko, oitu. Ez jato okurriru, baina ez da ideia txarra. Eta nik hemen enakixen, Euskal Herri mailan bakarrik estimatzen dela 3.000 perretxiko espezie desberdin. Asko da, nire esaten guztazu, onjoa, sisa horixa, barrengorri arrunta eta laugeixa, baina bai. Patri, baina bakoitzak, juten zan, gibel urdinen familia, pun. Hor daude, ez da dozenaka daude, ez da izan, xixak, horren familian, hor daude, karo, jaten ditugunak, interesgarria jateko, azkenian ez dira hainbeste. Baina daude, dozenaka danetatik. Oskaiura noa, honek korputza hartu behar du. Orduan, Oskaiuan gorde eta banator. Konta iguzue, atarasarien edo ez perretxikotan, bidali zuen gune holan gustokuenak, txorien abildua eitb.eusera, ze jendiak horrek mantentzen ditu sekreto, zigor da. Ni pentsatzen dut hori, elkarbanatu inbidala txorieneko, guk ez dut hau inobezegi kontauko, beraz zuek bidali, nik ez daukat, behitu, lehen, utzi, ikusten oso horiek karreria. Ez que dago hor, bota bertxua, Patri. Ez lehen, udapartian da holan, jendia esaten zain, nola zei soporretan da, udan da, herrira da, mundu osoak ematen zain zaukala herri bat, ez?
batzuk ez daukogun herrilik, baina, bueno. Nik ez da. Ez da. Eta beste batzuk, ez daukogu perretxikoan ibiltzeko gunerik. Ez gunea pila, ba. Perretxikoak egongo diren beste hauza, da. Hori sekretua. Baina, jendiak hori mantentzen dau. Patri, a ber, hori, esan behar dizu, nik dauzkat, nire semia ilurreri gehien gustatzen zain jolastea da iskutaketan. Bai. Jentea dakiena perretxikoetan juten dianen, iskutaketan jolasten juten dian. Despistera, ze badaude batzuk, jentea dana dakiten nor kontrolatzen duen. Bai. Eta ikusten dute goizean ateatzen dela, eta bere atzetik. Holan, distantzira, ez da izu, polizian pelikuletan moduanan distantzian, da, bi semafor lehena, eta tak, eta basoan behaira, disimulatzenan, eta atzetik iskutuan nik hori ikusi dut, jarraitzen, ea nora duan, eta hauek konturatu jarraitzen nahi diela, eta jun, ezer egoten estan tokitara. Eta holan... Osa, jendia despistatzeko? Hombre, sakratua da hori, Patri. Sakratua eta batzuk esate dute, bueno... Nik esate dut familixanta dana, esan ere... Nire osaba Juancho, Naparra da, eta Naparra hor joeten dien unbaitera, ez da inoiz esaten, baina joeten die, hori, nire izabaitziar eta osaba Juancho, eta joeten dien nire lenguzuekin, enekokin eta inoiz ez dago esaten da, no ez da, joengo gare behin, familixa hartien da, ez dago inoiz desbelatzen sekretu hori. Sekula. Honekin bat baino gehiago, ez da dizu, hor, egon zan bat oso ona, Durangaldean bat oso ona zegoen, eta ura, mendian perretxikotan zegoela, izan, eta ja nahusia zan, baina arek aurkitzen zituen, inok aurkitzen ez zituenean perretxikoak, arek aurkitu iten zituen. Eta jendea pena, ez disgustu hartu zuen, hil zanean da hori, baina pena ondien hartu zuten familikoak, ez zituelako kontatu, nora juten zelan perretxikotan. Ze egia da, horrek lortzen zituela, eta guri egia da, jatetxetara eta ekartzen zizkion, eta, are beti presio berdina jartzen zuen, garesti zeudenean, merkeago zeuden, baina gero, merketzen zirenean perretxikoa, ja denboraldi aurrera joanala, berak mantendu iten zuen presioa, eta berez merkeago zeuden. Eta onena esan, baina jentea, berak esan, atzetik etorri zaizki gaur, eta despistatu ditut ez dakik inunda, ez da izan. Hola nibiltzen zaitu, bai. Hori ja, hilzori xan edo sauzenean, bakizunean eskutitz bat idatzi holan, eta erentzia bezala. Nun? Igual, etxi ez, diru ez, kotxi ebesta, baina perretxikoen nun dauzen holan gune sekretu hori, partekatu inbida. Eta hori izango da, familixako erentzia honena. Zaila, egia da hortan, eta jentea, amorratua da, nik lehengun esaten izan duk, lagun bat, jatea perretxikoa berei, baina jasotzea gehiago, gustatzen zai hori jasotzea. Bai, jasotzen jutea, gero jateana, gustatzen zaizki, baina jasotzen baitute horrek ematen dian satisfazioa, eta gero, banatu iten ditutia erdiak, ez ditu jaten. Hasieran baina gero aspertu iten dara. Bai, ilusinua, hori aurkitzianak, eta nik egin esan, hori, bizta txarra daukat, oso txarra, bastanera joan nintzen kuadriakoekin, eta bueno, han, danok ikusten zaren, bitxuan, hanik, ez da, miopianaz, bebai horrek, igual, zer ikusi baina, bizta berezia da. Hor, aplikazio bat, pandemia garaian, etara zuten telefonorako lako aplikazio bat, italiarra zan, eta zan, agertzen zan, baso zati bat, holan, aristi batero, eta aurkitu behar zen ituen, nun zeuden onjuak. Eta nik egia esan, hartzen nuen Holanda, batero ikusten nuen da, kuadreko, hemen bat, hor beste bat. Hor, pantailan bertan? Pantailan bertan, eta hori, bizta berezia daukatea. Bueno, jakin, dena bezala, ez? Pentsatzen holako aplikazio bat, hor jarritxa holan basuan da, kamerai da, esaten zotzen hor dauz. Ez. Hori, asko zuen, baliogarriagoa izango zen, Ez, hau zen, ikasteko bizta lantzeko. Entrenatzeko, batzuk entrenatzen dago hor gimnasioan da, zuta korrika ibiltzen zela hortik, bitxo. Perretxikotan entrenatzeko bai, badaukazue modua aplikazio honekin. Bueno, gure kreporea, lasai, oskailuan, freskuran, eta oin hemen jarrikut saltza egiten, esan dagoa, tipulatz pare bat, erregoziko ditugu hemen gurin pixka batekin, eta gero, botako digu, ardo gozoa, olako moskatel bat, olako ardo bat, eta gero, ardo beltza. Utziko murrizten, piper beltz larrosarekin. Gaur ikutu berezi emango dio. Txokolate bat ekarri nuen, nondik ekarri nuen txokolatea honekin, piper madeiratik ere uste dut, eta egia da, hoa sartzen duzunean, puntu goxua ematen diote. Eta gero, altzatzeko lan saporia honi, botako dio gaina olosteari ondo emango diona, modena pixka bat. Bukaeran. Onjuak die, holan, algen eta likeenen antzerako landare bat,
baina normalien landariek aukitzen da klorofila, orduan hori da gaitxasuna xurgatzeko eguzkian energia eta hori bihurtzeko CO2an. Baina onjuek ez dauki gaitxasun hori, orduan azukria hartzeko bide daue beste batengatik hartu, beste landarietatik eta beste animalixetatik. Orduan normalian bi zatitan banatzen die, batian miselioa, hau da lur azpixan egoten dien, egotetan bere materia, eta gero fruitua da guk ikusten duguna. Kanpoan dagoena, ez? Kanpoan dagoena. Bueno, batzuk barruen, boiurrak azkenian bebai onjoak die, eta boiurrak lur azpixan dauz. Osa, ez da bakarrik hori, baina da, hori fruitua da, izetan dana jangarrixa. Jangarrixa zigorrek esango dugu berriz, baina jangarrixa danak die, ez? Bai, jangarrixa danak die, bai, nahi dute ikusten dana, azpian egoten dana, onjoana, izan alditu, dozenaka metro luzeran, esan dezagun sustraia ero, eta gu jaten duguna, azkenean, kanpoan ateratzen dana. Hori da. Taula naskitxo baten, entxaladan, hemen jardin txugu, gordinik, gixatuak, eta, labean erreta, hor, bakoitzak gero, jangarriak esaten danean be, hor badaude, liburuetan da, onjo liburuetan da, agertzen dira batzuk, esaten dugu, ez dira interesgarriak jateko. Hau da, ez dira pozoitzuak, baina gastronomikoki ez diutenak ezer ematen. Bai, batzuk ez daukalako aromarik eta zaporerik, susainik, eta beste batzuk daukielako igual usaina edo zaporea desatxegina. Hau da, ez jatzu tripako mina sartuko, ez jatzu ez die pozoitzuak, baina onak be, ez. Hori landarak eta barazkixak bezala, batzuk jangarrixak eta beste batzuk bai egongo dio hor. Bueno, zenbat eta zenbat landara egongo dien hor. Eta zenbat fruta, beraz. Bai, egian interes gastronomiko gabe. Bai. Vale, hemen betegarria egiteko, ingo duena lehenko berekatza talpare bat txiki, eta inporru bat. Berez, aukipulan odoloste bat ekarri dut, odolki bat, baina, porru gehiago, honekin gozatu ingo du porruarekin pixkat gehiago, Bueno, nik esango zutolan perretxiko ibilbide batzuk, esango zazu nondik ibilizaren, da zein dan, zezuk perretxiko artean da, gustatzen gatzu da, noixan beni bintzen zara, Ni perretxiko dan sekula. Sekula inoiz? Ez dute izan inoiz pazientziri perretxiko dan ibiltzeko. Holan, kuadriako eginta besta? Ez, bikotea gustatzen zaio, bikotea juten garenean, bikotea maialen usten du horti perretxikotan, eta umiaketan juten gara horti basuan Ultzamako parke mikologikoan egon da zauz? Ultzaman askotan egon da nao, perretxikotan inoiz ez. Nea naia juten da. Iruñatik, naia Iruña bizi da. Iratxetako bide mikologikoa? Enaiz ibilia. Dauela iratxoz beteta, iratxoz beteta baldin badau, hortan ez, trebiak ez garen hau onartuta egongo gara, imaginatzen dut horre erresa gaukiko daula. Ez dakit, joatea da, izango da, hoberen, aparte. Bai, bertizko jaurerria. Zoragarria, pasiatzeko, bizikletan ibiltzeko, oso ondo dago. Iratiko oiana, altubeko basoa, badauzkau hemen Euskal Herri mailan gune asko, baina berritxak nahi badituzue, berriz be, idatzi guzue, desietan egun gare, zuek, berritxuak, lapurtzeko. Inguru guztietan daude, baina badaude tokiatzu bereziki, hor gehiago goten dianak, eta esan, hor gure inguruan, hor Urkiola aldean eta jende asko ibiltzen da, eta, bakoitza bere esaten dute, brotea jodu oizaldean. Eta, venga, danak oizaldera joten dira, brotea jodu, gaina hola esaten dute, brotea jodu, bai, de repentean pila, ez zain ur da, nondik ibile da hori, honek uste dut hau oizaldera joten dela, brotea jodu, venga, brotea. Broteari jarraitxuz. Zigorrek, bagoi esolan, osagaiak ikusten da, ingo uberba, gurina iburuz. Bai, gurina hemen, dagoeneko gainera, ikusten duela, ja, ari dala olako ur kolorea hartzen. Bai, ur kolorea horrei noizet deitzen jako, hau da, hori intxaurran edo urran zaporia eta usain hartzen dauenean, ez? Horan fruitu lehorrena. Eta hori dagoena, baina ezen gatzu egin izerrez, 130 gradutik gora, gurina toksikoa alda bihurtu, beraz, horrekin bai kontu handixa ibilibida, ez erretziakin. Horretik esaten da askotan, gurinakin kozinatu behar badozue, oliba olio txorrata bat botatzea. Nik hemen temperatura basuan kozinatu da hau, berdin izan da ez dute euki denbora asko gainera. Eta orain ja, likidoa bota izkigu, eta murrizten utziko du, gure piperbeltz larrosa ale egin. Barrura, piperbeltz larrosa, izena kuriosua. Bai, hori da, euskeraz, bakizue piperbeltzak, pimienta, da, pimienta berde izango zena, piperbeltz berdea.
piper beltz la rosa. Piper beltz, eta gero piper beltz beltza. Piper berdea deitzen motzazu, zuek pentsako zue piper berde italiarra edo. Piper la rosa entzuten bozue, igual pentsako zue piper la rosa dala edo, ez? Ez dakit, euskalo, olako gorri piper gorrik gutxi gorritu dienak, ez dakit. Baina, bueno, gurinakin bueltan, niri gurina pila gustatzen bat, ekarri miotzu probatzeko, gurina ketua. Erosten dotolan marka batekoa oso goxua, eta niri hori pila gustatzen gatolan gozaltzeko. Baina berez, nik beti ez dut gatzabarik. Bai, nik az duen ez zaite, bueno. Nik gustau danak egoten dionak, ez? Baina eskenean gurina erosten bozu gatzabarik, aldozu erabili, krepak moruan, zapore neutrua da, orduan azukria dotzazu gehitxu, gozuetarako, eta gatza aldotzazu gehitxu, edo, olako errezetetarako, hobeto neutrua izaten bada, ez? Bai. Ez dauko menu itxurek egia da, Frantzian eta hortik, hau, gazitua eta jateko itura gehiago dekotela hor Bretaña aldean eta hortik, gatzarekin eta desente jatzen dute, eta ez dakit, esan anibilen gustora, gero etxean erosi nuen behin eta etxeko izitzein gustatu. Erosi nuen da, ze gurin ekarri ez eta... Konturatu ziren. Bai, gatzakin, da, baina hau, eta ez, nahi gabe hartu dut. Nahi hartu nuen, baina, nahi gabe hartu dut. Egisa da, normalien, jendeak atzen dagoela, nik eta ezagutze duten jende gehienak, hartzen dago gurina gozaltzeko lan, hori, ogitxi gorki baten, holan... Marmelada pixatekin, da... Baina, karo, mermeladakin hartzen bozu, gatz duna gurina... Gazi gozo? Ez. Baina nik gai ez dut marmeladakin inoiz jaten. Horregatxik eroste dut ketua, edo gatzakin, igual jatzotan dik gatz eskata batzuk, edo, eta gustatzen jat. Baina, karo, mermelada hori joan da. Eta batzuk bai itxen dabe, neutrua erosten bozu gainera, gatzuna baino, gero, inzaikena da, lurrindua. Gurin lurrindua, hau da, berakatzakin. Edo, holan, dagozo osagai bat, ez dakit, espeziekin. Hori, lehengonian ikusinaen erresta bat, atxorienen itxen duten behin, Russell Hanut gurina. Eta hori itxen zaben, gurina ondu eta espeziatu, eta gero hori tostadatxo batekin holan, oso goxo. Bueno, jatetxetan da saltzen, sarrerako moduan jatetxe askotan gurina ezberdina jartzen dituzte. Antxoa gurina, perresil gurina, gurinak egitea, ez da horren zaila, eta etxean egitea nahiko erraza da, eta horrein alduzue, pixat, nahi duzuenan zaporea hor, etxe barri jatetxeak zeukan txingar gurina, eta egiten zuen, txingar zaporea ematen zion gurinare. Eta pitxia zen, da hori sarrerako moduan, beraien ogi batekin ateatzen zuten, da oso goxua zegoen. Holan, ketua. Baina txingarra, esan keia, esan kea, ke zaporea esan. Txingarra esan, da baina kolorea beholan grisa aldera eta zeukan, eta... Goxua emoten dago. Bai, porrua eta berakatza horre erregozten, gatz pixka botako diot, eta oin jungo naizena da, gure txampiñoiak, kasu honetan pertsiko moduan txampiñoiak hartu ditut, hauek xerra finetan moztuko ditut, ero, ikusik, xerra finetan, ze gero nahi dut odolostearekin, nabaritza odolostea, baina era berean pertsikoen zatiak. Txikitu inalko nuke eta lana holako ore uniforme batein, baina xerratan, baina gero, argazkian oso politxagatzen dara. Bai, duxela, ez? Bai, zuri behiro lan. Haber, atzamar bat harrapatu bizun, kontu zibili. Eta hirugarren osaga iragoia, indago beroa perretxiko iburuz, gurina iburuz, eta odolostia, edo nik ez dut sekula entzun, kontzautu hau, kondar jana. Nik sekula ez da ere. Gaur aurreneko aldi irakurri da, esan dut, zer da hori? Bai, ez, horre, gidaian idatze oskoe, kondar jana, edo ondar jana. Azkenean, horrek soberakinekin einjako jana deixa. Hortik, bi atal desberdin, bat, etxean egin leikena, kroketak, torradak, holan ogi tostadak, segeixa holan sobrekin... Berrera biltzeko, janaria, bigarren erabilpen bat ematen zaien, jakiak ero... Hori da, soberakinekin. Eta gero hori berdina, izango zan, harakinek, arrantzaliek, hartzaiek edo aintzinan itxen zabien gauza berdina, zebrak itxen zabena da, gero animalixa saldu, baina, karo, horrek sati nobleak deitzen dakonak edo inobesek ez zauenak gure, etxera eruten zauen, eta holan hasi ziren, zuk lehen gogunean jako txal barrabilak, hori ez, honek zena ditzen kokotxak, isatxak, bustanak, belarrixak, da honek gauzak azeran, holan hasiko ziren. Animalixa saldu da, azkenian. Eta nik uste bebai izango zara, beharretik, nahi dut esan, garai batean,
txerria bat izango zuten, eta goze asko, etxean aho asko betetzeko, eta esaten zuten, hemen ez da botatzen ezer. Eta behiak eta animalietatik ez da botatzen ezer, eta dana jango zen, da, bueno, hor baseukoten lana, asmatzen zer errezeta prestatu horrekin, ero nola, ez, gorde hori. Estekiak eta asmatuko zituzten, behar horretatik, ez, gehien bat, luzerako irauntzezan zerbaitek izorratu gabe, eta horrela, bueno, imaginazioarekin, froga askokin, eta ausart askokin, gero dastatuko zutenak hori, esaten, bueno, hau egin dugu. Odolkia esmatu dugu. Ero jango ditu, ez dakiz zeren, bueno, zezenan barrabila jango ditu. Nok nahi ditu probatu, nor da horrena? Bueno, hor, norbait... 3 egun janbarik doien horrek gure dau. Baina... Ahora natarako zien bolondresak. Horre, gozearekin, hemen gu bizita entortzen zen, Laureano Telleria, eta arek, gerra ondoren ezagutu zuen, eta, ze behar egoten ziren, eta, hortik imaginazioak, eta hori nire aitzaginarre bai, eta lehengo bikotean aitzaginarre bari, aitzari entzundanion, berak, baserri inguruan bizi zen, eta horretortzen ziren zenba jente ikusi zuen, pozoitzen, baina ez gaizki jartzen, perretxikoa jaten, ez egitenak. Kalekumea jentea kalekoa etortzen zala, agian behazaingoak eta ez egitenak ze perretxiko ziren jangarriak, eta eta jan gozearekin, eta gero, tripako minak kasu honenean, tripako minak kasu honenean. Hemen bat ikusten duzu, ze testura hartu duen, lurrindu zaigu hemen, gure bi ardoak, eta orain, saldarekin bustiko du, eta utziko dugu berriro ere, erdira murrizten. Osondo. Eta gero azkenean izango da loditasun puntua eman gure hartu almidoiakin, eta azkenean gero botako dugu modena olako koiarak bat. Boteko hori, ospin... Azido puntu txo bat, da gozo puntua, eta ondo etorriko zaiona odolosteari. Osondo. Bale, hau egia hemen erregozita, temperatura altzatuko dio pixat, eta txampiñoiak salteatzen jungo gara. Olio txorrota txiki bat, gehiago, eta hemen, txampiñoiak barrura. Osondo. Kondar janetik, goi mailako sukaldaritzara. Bai. Eta hori Euskal Herrixan ondo, badakigu, Euskal Herrixan egixesan, ondo jaten da, iparraldetik, hegoaldera, ertzetik, ertzera. Baina, badauleku bat, jendiak aukeratu dauera, mundutik, Euskal Herritik, mundutik, bigarren hiririk onena. Jateko? Ez dakizindan lehena, ez dakizindan hirugarrena, baina bigarrena? Zein? Donosti. Ez dakit, galdetu. Honi bada, a ber, ekusita ze jatetxe dauen hemen inguruan, suposatzen nuen hortik jongo zala. Baina, ez bada galdetu indut. Bai, Donosti bada holan adibide, beti ez, gastronomia iburuz itxen dugunean berba, eta Conde Nast Traveler aldizkarian egin dago olako inkesta bat, 526.000 pertsonan artean, eta 186,6 esan dut Donosti dela. Horrek, hori da satisfazio puntua. Eta lehenengo esakigu zein da, ez? Lehenengo ez dakit, hori ikertu biko da, zeinek irabazi oskon. Mundutik, gainera, beraz. Hori, bitxorrekin, Etxebarri jatetxeko nagusiarekin, inoiz berakin hitz egiten, da berak esateu, zior, hona etortzen da jendea, aste bukaera baten, hegazkinean etorri, estatu batuetatik, Parisetik, Alemanitik, ero Madriletik, eta aste bukaera baten egiten duten. Ostiralean, hartzakera doaz. Ostira, afaria. Baskaria, larumatean, Subijanenean. Afaria, Martinenean, eta gero, igandean, Etxebarri, eta gero eneko atxero. Ezin duzu disfrutatu horrekin. Nik hainbeste ez dut ezagutzen, baina nik, goi mailako bezeruak aukitza ditut beti pintxo turretan eta hori itxen dago, ostiraletan, ostiralatzalde baten. Tur bat, zapatutan, Michelin izar batera joen, gero Guggenheima ikusi, adibidez, Domekan aldezarrian zehose goixian olan bueltatxo bat eman, upategi batera Domeka atzaldien da, buelta. Orduan, itxen da, gastronomikoki oso interesgarria dan lurralde bat, eta ordu erdira daukotzu dana, eta berez oso gomendagarria. Eta gaina, dauzkazu, jatetxe gehienetan txartela pasatzen uste dizute, bestela panketxe pila dauzkazu, eta azte buru baten 5.000 euro gastatu dituzu. Ez dakit hainbeste, baina ez dakit... Ze hotela, holako jatetxetara joten dara, ez da jongo hemen ez dakit ze hotel txikitara. Nik badakit ze hoteletara joeten dan jendia, zen ere bezeruek di, eta askok inbertitzen daue
Janarixan, gero igual... Janarixan da besta, loitea ja berdin zaiek. Hori da, igual eitzen daue lo, olako leku apal baten, baina gero inbertitzen daue dana... Jaten, beraz, bada objetiak gustatzen jakola hori, behitu, urrestu biot urte osoan, eta hori izango da nire kapritxua orduan. Loitxia, ez jata inbeste importan, ez dut zulo baten loingo, baina, bueno, hotel, normaltxo baten, 3 izarretako normaltxo baten, baina gero, mongot, hori, nire luxuko detaietxo hau. Ez dakit lehenko gunean, esatotzutenean, urri hasieran ikusi zinun notizia hori Etxebarrikoa. Zein? Etorri zela da, egon zan behelainua da, eta hegazkin pila bat, kantzela zituzten. Eta egon zan talde bat, gelitxu zala hor loiun, geldi, hegazkinean, da galdu izabien Etxebarriko erreserbia. Oindala urte bat edo hartu zabien, gainera talde osua, hori ez, ados jarri zan jo egun honetan, da joan ziren 3 bikote da galdu izabien erreserbia da zaukin, kristoneko disgustua da hori, agertu zan, egun karixan. Ez que gaur egun gaine uste dut, Etxebarrin edo olako jatetxe askotan, aurretik ordaindu behar duzu. Bai, aurretik ordaindu behiz orduan. Ez dakit kasu horretan, itzuri sotzien dirua, justifikatu ez da izan, ez atzera bota gara ez dakit zeatik ez. Hori da, justifikatuta zauen, baina jo, zaukien hori, kristoneko disgustu, azte bukaera dana zauen planteauta horren inguruan. Zagit, Bartzelonatik edo satuzen, baina bai, atarezin da hori elkarrizketa bat insotzien, da, dana darakua. Aldizkari berdi honetan, Kondena Estrabela aldizkarian, beste inkesta bat, eta Donostik bebai hor, beste sari bat jaso dau, eta ditzen da Best Small Cities, hau da, hiri txiki oberenak. Eta Donosti zaparte zein otuzen jatzen zuri, zein gustatzen jatzen lan, hiri txiki bat... Bueno, Abadiño, horitxa da... Abadiño, errixa, ez da irixa baina. Bale. Ez dakit, Igeldo, holan handi bat esaterren. Igeldo, Igeldo independiente. Ez dakit, iria, Gasteiz. Zegon bia Gasteiz. Ez dakit, zein, txikiagoa? Ez, baina Euskal Herritik daukau hor Donosti, baina bestiak internazionalak die. Biarritz. Kanada. Vale. Kanadan, Victoria. Mexikon, Puerto Vallarta. Ez dut esatzen. Portugalen Oporto. Hori bai? Gainetik, egazkinetik bakarrik, eguzita eta oso polita. Egazkinetik oso polita. Oso politxa, egazkinetik, lurretik bebai, ibiltzen basariek alietatik oso politxa da. Ondo jaten da, bai, hiri bat azkenean horrek, 48 ordutan ezagutzekuak. Horrek, asteburuko irixak ez, nik Bilbon beti zate dut edo, Donostin Gasteizen bebai ez. Azkenean, Ostiletik Domekara, hori, denbora emoto dutzuna, horrek bizitatzekota. Bai. Bueno, bizitatzen etortzen bazarete zuek kanpotik, horrelako errezeta bat prestatu alduzu, hau atzerrian ikusten atxorien, Orduan, ni Uruguayetik eta egun ikusten du zure saioa eta ez da idazten izan diate Facebooketik eta holan batzuk, Facebooketik nea deineko jentea, Patri? Uruguayetik, egunero ikusi txorien, Egunero, ikusi alda, esan da, satelite bidez, eta horrelako errezetak nahi baituzue prestatu aldi jozue. Betegarria, badago, hau murrizten. Utziko pixka gehiago murrizten, krepen orea ekarriko du, pixka hau jaso, eta erotorreko da. Krepeak egiten, betegarri honekin bete, eta hau ikusiko du nola dagoen, merezi duen eroez pixkat gehiago loditzea, torren arabera loditu, eta modena txantxa, eta ero, maira. Zera eta politxa, izteko. Bai. Zerako musikalidadia, Bai, hemen harrapatzen gaitu zuen, oitxe, txak. Justo gurin pixkat eman diot, eta 2 hiru egin da dauzkat, aurrenekoa bota, beti esaten da horrean, baina, hori zeit, bota ez. Gorde, gero, txokolatea gotxo batekin jateko. Eta hemen, gure saltza, pixkat, gorpuzki pixkat emango diot, orduan oin. Horrela naziko dugu, hemen harto almidoia, urrotzarekin. Pixkat gehiago, eta hemen ja saltza prest. Betegarria prest, bota izkiot, intxaur batzuk, astu intzaizkit lehen esatea, intxaurra bota izkiot, gero ondo naziot, gatz eta puntuan beti probatu, eta betegarria listo daukagu. Eta krepak itea, bakizu hemen pixkat eskuekin, sartai txikiagoan iten baduzue, errexau. Eta hemen, modena... Ospinana.
ospin modena olako koiaraka da bakarrik, gutxi gora honek ikutu bat emango dio, eta izango da olako saltza bixi bat, eta nik uste dut odolosteanen koipearekin, eta... Piper gorri, piper, betz, larroz bat, saltzen bagatzu bagin erdien bebai. Baina fina dia, neko finak izaten dione. Bale, hau, listo, eta, bueno, beste bat ingo izuet ikustu nola egiten den, eta ero ja betetzen jongo, naiz? Eta gero, ontxe, bitxu, iraultza bat bilakatu da airfryerrana, ez da, mundu osuak dauka bat sukaldian, batzuk, zuk esan zinun bezala, laba kendu da airfryerra sartzeko leku bat bilatu da sukaldian, baina ez dau danetarako balixo, krepak itxeko ez dau balixo, ze jendeak pentsatzen dau, hori erosikot eta izango da... Hori ez, dana itxeko. Bai, hori eta beste robot hori, horrekin ja uste dute, sukaldea sobera dauela, horrek egiten dizu dena. Horako gauzak ikusteko, txorina ikusi. Bai, etxian saiatu. Likidoak ez dira sartzen, negozi ezin da, saldak eta itxeko edo gauzak egosteko ez dau balixo. Arroz eta pasta itxeko besta ez da bapea proposa. Ez. Ez dakit, azkenean barazkixak bai jartzen baitxuzu ostuak eta espinakak eta itxeko lan, hori ez, plantxan itxe itxuzula minutu baten edo lurrunetan, hortako bestau balixo, bestan, beraz, zue pentsatu azkenean da, labe bada. Labe txiki bada, aizearekin eta ez mikroin laba bat. Orduan, bueno, labe batean sartuko zenuketen berdina, sartaiak bezin dira sartu, bertan gordetzeko, horretako ere ez du balio, eta labe batek bai. Baina egia da, ondo dagoela, eta egia da, etxean bi baldin mazatero, azkenean kantidade gutxeoan egiten da. Segitxuan garbitzen da, bai, arraina gure basuko sinatu, edo. Bai, baina ezin da, ez da, mirariak... Lur dezen da, ja, horbez. Eta han behantza gutxi. Nola ingo dut? Iruki bat, txurrito bat? Txurruzko bat, venga ba. Txurruzko bat. Edo iruki bat nahi dozuna, nik ez datzen nahi... Hemen hartu. Hor kondizionatu. Horrelako, lehen atzo talo eta zitze egiten egon ginen, ingo du, durun bat ingo du. Horrelako... Ogi lauena egon ginen da, hau ez da ogisa, baina, ia. Bai, antzerako, parezido. Txiki, bitxona. Tak. Hemen alde zabalean hau. Eta bestaldetik, saltza. Koiaratxo bat? Bai, hemen koiara handiak inengo, zat? Bai. Aipa. Bera ez da jongo. Bera ez da jongo. Hori izaten da. Eta saltza hau nahi izan eskero iragazi. Baina, arriskatu berga eta nahi du probatu, pinportan batero hartzen dugu. Horrela. Usaina, bikaina, saporia ziuro bai, aparta izango dela. Venga, ingo duena... Horan bajarriko zat? Bai, gure osuna, ha? Horan, nahikoa da. Minimalista. Gure, odoloste eta pertxikoz betetako krepak. Hale, ba. Hemen. Labana bai, ez? Horan ematen du arpegi bat, eta txapela holan kruzauta. Ez du. Zuk imagina, senyor, eskada ukatzuen mutin. Baita, hori, eta ze garrantzitsua dan imaginazio ukita. Erdite moztu diozu, ikusten dan. Ikusiko da, bete garrixa. Bitxun atratzen dan keia. Eta hau da, azkenean betiko errez eta odoloste bat, zerbait esan dezagun egun nirekotas olako errezeta, zerbait berrian, modernoan, hau bere garaian, hau modernoan, hau jatetxe honenetan ematen zuten, olako krepeak ez da zerekin beteta. Basan, frantziatik ikarritako errezeta. Oso goxua. Saltzarekin eta kombinazio gozo, Intxaurrak mototzen nolan toke kurruskari guztetan gara, da dana biguna da krepak bebe, baina mototzi, eta saltza? Eta orain, aldaketa, Biteldi. Guringo zora goaz, gaur postrea bai. Nik ingo ditut, krep gozoak ez, baina zehose gozoa bai, madalenak. Krep honek hain goxuak merezi daue postre on bat. Eta gainera nik ekarri datzut bat, izen dotore bat daukana. Bai, Red Velvet. Bai, hau, duela 3 urtero txorienen ingenuen. Eta ezagutu genuen Red Velveta. Tartan edo mofinak? Talta. Talta, nik gaur egingo ditut madalenak. Eta... Padre.
Mufinak elegantea beratzen da. Mafinak, Red Velvet mafinak. Hau da, euskeraz, izango zienak, Beluz gorriko madalenak, ero, Belun gorri madalenak. Bai, holakoen bat. Eta horretarako gorri kolorea emoteko. Bueno, erremolatxa, zigorren hamburguesen erremolatxa erabili halko ginen, astelenekue, baina ekarri dut kolorantia. Eta, bueno, gero, kontako zuzen ingoten. Venga, bota. Esnia limasukuakin nahazikot eta 5 minutuz gorde. Gero olixua, azukria eta arrautza ondo nahasi, irina eta kakao hautsa gehitxu nahasi, eta gero esnia bota. Gero, altzagarria bebai bota, kolorantia, vainilla, nahasi azkenengo aldiz, eta moldeetan jarriko 20 minutuz erretzeko 180 gradutara. Bitartian, nahasiko gazta krematxua, azukre hautsa eta gurina, ondo irabiatuta, krematxu geratu arte, eta madalen gainean jarrikot. Bueno, edo mufinen gainean. Oso ondo, nahasi. Bai, nahasi, ez Nahasia, honek errestak izaten die, errestak ze... Bai, osaia joan eta batzen dan, ez? Hementxe, olioa beti izaten duguna, olioa aldozue aukeratu, edo gurinen nik kasu honetan, ekilore olioa, ze hemen daukat aldamenian, da bitxu. Oso ondo. Hau erabilikot, orduan hau, arrautza eta azukria, lehen da bizi, da gero, gehitutan hasi da, reposterixako. Eta gero horrezan duzu inbarte zenuela, hori egin genuen alegunean, ez? Esneari limoizuko erobota, hori inbio lehena. Mosteko, ez? Bitxu, egisa da, eskerrik asko zigo. Ez que hori goratu naz, hori legunean ingen duna, ez? Lortzeko hori, nola da? Buttermilk. Hori, buttermilk. Hori da, esne mostua azkenean. Eta, bueno, naita, hau prozesu hau, naita egiten du mosteana esnea. Bai, eta hori, gero botakotza hau entxufauta badau, OBS, holan funtziona biten dau. Baina horre, zuk eskuak initen bauzu askar bai montatzen da, Red Velveta, badakit, uste dut, jaionek ere ez dakit zuenei, eta Horazio Txazinek ere ez dakit etzigun egin izan zan batean gurekin duela, hori, 4-5 urte edo, ze urtea pixkanaka, badoaz, ez? Horretako, sare sozialak ez daizu, Facebook eta esaten duzu. Duela 8 urte, hau ez da bizer, duela 8 urte, hori, ez da bizer, duela 7 Horaziokin dagertze ginen hemen, eta horrelako oroitzapen zoragarriak ekartzen dizkiu, eta, bueno, hau bada holan ez, Gabonetan, edo San Valentin egunean da, gorritxa, edo, gau baltzan bebai holan odola dala esaten badozu. Bueno, ez dakit kolorantiakin motz geratu nazen edo ez, nik honek ikusi ditut kolore batzuk gorria bizi-biziak. Baina nik ez daukat koloratzaile asko, orduan, ez dakit zelan geratuko dan, gero ikusiko. Baina azkenean kolorea izango dela begitatik sartzen zaigun zerbait, zapore aldetik gehiago da kakao bizkotxo baten zaporea, kakao madalena baten zaporea dauka. Gutxi dauka, 10 gramo kakao, eta gero iriñanik, bitxu mentxorinen daukan bat integrala, oindala ja aspaldi, erabili bari da hor. Hori hartu dut, eta hemen txaltxagarri edo bai. Hori, hau sortu zen, uste hor, Nueva Yorken, 30. hamarkadan, aurreko mendeko 30. hamarkadan, hemenkoan ez. Hemenkoan ez da heldu ondiko kanta. Horregatik. Eta, betxo, Horazio egin zuen 2020ko otsailaren 11an. Zer memorixa ona daukatzen zigoa? Ez, memoria ona ez horre nahi eran sartzen bazara, Euskal Telebistan aurkitzea daukazue, solako errezetak eta beste pila bat, baita iaz Patrik eta Biokin genituen guztiak ere. Orduan, saltzeatu eta horregia da, errezeta pila bat agertzen direla. Hemen ikuste duzuen bezala, esnia geratzen daia, horan, mostuta, da honek zatitxa, horako jogur bat izango bazan... Txartu ez da egin, Patri? Hau, holan gure gauen, buttermilk hau, honek emangotza, bebai, azido puntutxo bat, eta emangotza gerrasixa. Vainilla, bebai? Vainilla saporia. Eta gero gure... Koloratzaile. Gure txiki banero? Bai, horrekin hobeto holan... Horrekin ondo. Dandana aprobetxatzeko, ikusten duzu behitu. Hemen sartukot, aitor ez dakit harrapako ustasun. Betu, azten zara mugitzen da, emoten dutza gorri kolorea, Ez da askorik behar, olako koloratzaileak eta saltzen dituzte, olako gozogintzako atalean supermerkatutan badauzkazue, horia, urdina, gorria, izaten dira normalean egoten direnak. Nik supermerkatuan erosin hauen da, betxu, joan nintzen, holan, esaten da moruan esperantza barik edo, ze pentsatzen daen joankonaz, igual joan bikonaz, olako den da espezializatu batera, da, bueno, baina supermerkatuan aurkitzen bot, hobeto, ez? Eta azkenean, eskura. Holan batien itxendot. Eta aurkitzu nauen, baina nauen espero.
Eta gaina, bueno, nik esango ditut, gehiago ezberdina dauzkate, bi hiru mota ezberdina dauzkate, eta, bueno, txorienen ibili izan ditugu inoiz, eta egia da, aurrekin ero gozogintzat zerbaitin bar dauzu, olako, mafinak madalenak eta ero gainean olako, batez ere gainean egiten zaion, urin krema horri, kolore pixat urdina ematen badiezue, ero gorria, bueno, oso politia geratzen die, eta esan dakoa, bueno, koloratzeia hauek artifizialea dira, baina, bueno, jateko arazoik ez dago, Bai, zehose okurritzen bajatzu, nik pakete honen berdinean erosin hauen urdina berdea, eta horia orduan, ez dakit errezetaren baten... Potxoki bizkotxoa, eroingo du, eta holako, bizkotxo urdin bat ingo dugu. Hor saltzitxu ez horrek isoski... Potxokia ditzatak. Nik azien egon nun ikusi nuen, naiz goratzen, ez da inun zan da. Potxoki isoskia da, kolorea bakarri begitatik, ez da sartzen da, zen egin, gero... Egia, baina aurrak eta eskatzen dituztelakoak, eta, bueno, marketinga, Patria, horrekin jolasten dute. Marketinga, nik enauen sekula eskatuko, baina, bueno, ulertzen dute, badauela, norbait? Bai. Bueno, zuk, bikarbonato erabili duzu ez? Altxagarri bezala bikarbonatua. Bikarbonatua, bueno, bikarbonatua zuk hori entzun zen duen hemen anekdota hori, dala 4 urteko ara, baina zer gertatu zitzaion aur bati, aitzak eta esan zidaten juteko farmazira, eta bikarbonato eskatzeko. Mutiko larri, farmazikoak erdelduna zelako. Eta junda, bai, ¿qué quieres? ¿Me das 2 carbonatos? Aiene, hori txiste txarra da. Ez da txistea, horrela. Benetan? 2 carbonatos, bai, esa, eta hori geratu da, txistetegi popularrerako ero geratu da, eta, bueno, farmazia, hori, claro, hori zabalduko zuen farmazikoak. Aur txiki bat holan da, hola, me das 2 carbonatos, eta bueno, arek bintzat itzuli zuen da, bikarbonatu izango da. Bueno, bintzat askarra izan zen. Bai, eta bikarbonatok hori hainbat erabilpen dauzkala. Erabili aldugu, likidoei, freskagarri gaza emateko, gero barazki eta, bueno, nik lehen garbantzuei eta ezagutu botatzea, biguntzeko, kolorea bizitzeko baita ere barazkiei, bueno, ajerako, azken edari olako isotonikoa, txorienen, lehen urtean, bigarren urtean txorienekoan egin duen olako edari isotoniko bat, eta edari isotoniko horrek zeraman limoizukua, ura, bikarbonatoa, azukrea, eta ez da izer gehiago. Eta horrek hori da, bueno, ajerako esatu dute hona dela, azkenean aje zaudenean zer zaude, deshidratatu. Bai, hidratazio falta. Eta honek laguntzen dizuna hidratatzen. Eta bixamona, bueno, ez dakik entzen dizu, baina azkarra horrekuperatzen. Beitxu, madalenak, muffinsak, sartu ditut laban. Eta hemen txein gau, honek red velvetak, beti gainetik eramaten dago olako krematxu bat frostina ditzen jako. Eta hori txena gazta krematxuakin, gurinakin, ontsi azukria hautsakin, bakarrik testuria ez apurtzeko. Da azkenian azukria jartzen bau bere testura normalian, igual gogortu ingo dalako. Eta esan ez da ondo, ez du ondo, kurruskari izango nuke. Hori kurruskari geratuko zelako, ez gogor. Kruz geratuko zen da, hor, egon behar da, denbora asko, ero almioar bat egitea, bestela. Olako, azkenian hau izango zen, gurin krema batero, eta hor, inalda, bidera da. Almioarra, ero, olako, hautza erabilita. Hori da. Izan da, honek Bilboko opilak. Hori da, Bilboko opillan pastelak. Tegarria. Hori da. Ze hona dien horrek. Oso onak, eta hau bai, ona egongo da. 2 minutotan nik 20 minutu sartu ditut. Biteli? Horre, atzerretarrei, pintxotan dara ematen zen nituenean da hori, bengo gozogintza ez dakit, palmera ezagutzen dute, hombre, Karolina, bai da oso Bilboko, Karolina, horrelako hori gozogintzan... Karolina ezagutzen dago, Bilboko pastela, zenik itxen dituen tur batzuk pintxotakuak, hortan postri hartzen gauen, normalean gaztatarta. Vale. Baina gero batzuk itxen gauen, Bilboko merkatura joen, eta gero gozaldu. Orduan gozarixa izaten zen... Opila, gurinezkoa... Aukerak ematen ditu, baina jendeak beti... Eta horreko duna begiak holan txiribitak ite. Bueno, hau prest, hori, betxutita baten gauz. Ingo utxalo? Venga. Ya está. Hala! Bardin gauz, baina... Bueno, hau geixautan enbio, Bai, ni gaina... Gazteago, sentitzen? Ez da, urte batzuk atzerin dugu? Bueno, edo aurrera, Bueno, ebentxe gure
Jarri dut mauka baten. A ber. Gure, Red Velvet, azkenean, bakizue, eta ez dala behar izatea egun berezi bat erolako gauzak norbaiteri, ero bikoteari, ero lagunari, ero etxekoi prestatzeko, Edo zein egun interesgarria da, sukaldean sartu, eta horrelako gauzak prestatzeko, eta animatu zaiteztez, hau benetan erresa da egiten. Eta gero, badauz, jendeak holan jartzedotzala, marraskitsuak, holan kolorantiakin eta pastakin eta fondantakin itxen ditxula. Holako marraskixak, holako txokolatek irbilak, ero nahi da. Egia da, gauza pila bat daudela, holan. Azteza, eta badaude denda batzutan, esatuzu, gero azteza apaintzen da gehiegi, esatuzu, bueno. Baina hemen ere, lehen esan duen koloratzaile, hartu eta gurin krema honi ero, botatzen diozue, urdina, nahi da esateko, ero horia. Eta, beste aukera bat, eta holan, batzuk urdina, bestatzuk horiak. Eta gisa da gorea, ez dala geratu lan oso gorrixa, gero labatik pasata, baina garrantzitsuena hemen, beti esaten dugu moduan, saporia da. Beraz, erakutzeko politxena. Dena dira politxa, Patrei. Hau da, gure Red Velvet mafina. Eta ontxe hartuko zatarrela. Jateko. Beti noski. Zatarrenak. Erditxi muztuko goz. Bai. Zaten bestiak lantalderako utziko itxugu. Eta pixkanaka agurtzen, bihar, beste biharrez eta, kontu gehiago. Birala, gainera, bixar. Bihar ez, etzi. Etzi dauko birala, bihar ez. Bihar zer behar doni. Bihar, zuberona. Bai, etorriko naz, eta kontako ez dazu. Agur? Agur zo dago, benetan. Prestatu etxe. Todo